etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Karrikiriko Iñaki Justesekin eta Elizondoko Zaharetxeko langileen batzordeko kidea den Itziar Ortuosterekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabideen azalak ikusten hasiko gara. Diario de Noticiasen titularra M. Torresek 164 kaleratzeko erea planteatzen duela da, 89 Torres de lortzeko plantan. Argazkian, golik gabeko osasuna ageri da. Horretaz gain, zabalgunean, pandemia hasi eta urtebetera, 30 bat negozio itxi direla jakinarazten du. Baita Nafarroako txertaketa erritmoa 154 handitu dela ere. Gainera, azken astean, hildakoak bikoiztu egin direla nabarmentzen du, 13tik 27 pasaz. Gai aldatuz, Baldorbako etxe batetik 20 pertsona desalojatu behar izan dituztela jasotzen du azalean. Bestalde, 129 modelo biluzik grabatu zituen gizonarentzat 115 urteko kartzela zigorra eskaera izan dela nabarmentzen du. Politikan, aierdik dimisioa eman ondoren, foru gobernuaren legeari buruzko eztabaida piztu dela azpimarratzen du. Eta azkenik, 1964tik lehenengo aldiz, Mutikoko Santa Agedako koruak ez direla aterako aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, M. Torresek krisi aeronautikoagatik 164 langilerentzat ere bat planteatzen duela da. Haietako 89 Nafarroan. Argazkiaren bidez aldiz, osasunak Sevillan aukera galdu zuela nabarmentzen du. Bestalde, komunikabide honek Nafarroan immunoterapia aurreratuena ikertzen ari direla azpimarratzen du. Baita leuzemia bezalako minbizi eta tumore solidoei CAR-T sistema aplikatzea helburu dutela ere. Horretaz gain, Nafarroak 3. olatua geldiarazi duela aipatzen du, baina ez biktima kopuruaren hazkundea. Gainera, pandemiak eta telefonoak lehen mailako arreta murriztu egin dutela ere jasotzen du azalean. Gaia aldatuz, Sarrigurenen dozenaka isunek polemika eragiten dutela jasotzen du. Eta amaitzeko, enpresetan uraren 180 arte aurrezteko sistema berri bat aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, PCBen 83 kaleratu eta ertzaintzaren kargaren ondorioz zaurituak izan direla da. Argazkiaren bidez aldiz, Herrera de la Manchan dagoen azken euskal presoa leku aldatu egingo dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Hego Euskal Herrian dagoeneko 1000 pertsona ospitaleratu dituztela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Myanmarren inguruan lapurretaren gaitzestea eta elkarrizketarako deiak nagusitzen direla aipatzen du. Eta bukatzeko, Naiara Diez Lointek Gernikako jokalariari eskaintzen dio arreta. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia 165 langile kalera joan direla da. ITP Aero Castingsek 83 langile kaleratu baititu Barakaldo eta Sestaon, eta Aernnovak 82 Berantevillan. Horretaz gain, 129 emakume biluzik grabatu zituen gizonak kartzelan gehienez 5 urte egingo dituela jakinarazten du gaurko egunkari honek. Bestalde, muga gurutzatzeko neurri korapilatsuak ere aipatzen ditu azalean, eta Pantxoa Etxegoin Euskal Kultur Erakundeko zuzendari ohia ere azalean dakar gaur. Bukatzeko, Myanmarko armadak estatu kolpea eman eta gobernua atxilotuko duela nabarmentzen du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusian, Nafarroan, urtarrilean, 1088 langabe erregistratu dituztela da, osotara 41.725. Eta horretaz gain, Nafarroan 200 kasu berriren langatik beherako 4. eguna dela nabarmentzen du. Goazen orain, udalerrietako albisteekin. Berriobeitin, Otsaileko kultura agenda kaleratu dute. Hilaren 28 arte, babesa eta garapen jasangarriko helburuak Aknurren erakusketa egonen da ikusgai Maria de Maeztu kulturetxean. Horretaz gain, ostiralean, Otsailaren 5ean, Bentura Ruiz ipuin kontalariaren saioa egonen da euskaraz Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan. 4 urtetik gorako zuzendua izanen da eta sarrera doakoa izango den arren, gonbidapena beharrezkoa izango da. Igandean, gainera, aurrentzako euskarazko zinema egongo da Maria de Maeztu kulturetxean. Maia Erlea pelikula proiektatuko dute arratsaldeko 6etan eta sarrera doainik izanen da gonbidapenarekin.
Eta bukatzeko, aurrentzako astesantuko hiri kanpaldietako aurre izen emateak martxoaren 8 eta 9 egin beharko direla jakinarazi dute, 012 telefonoaren bitartez. Berriozarrera pasako gara. Aurten, beste behin ere, Antxoain Berriobeiti, Hitza eta Txulapaingo gizarte zerbitzuen mankomunitatearekin batera, droga kontsumoari buruzko sentsibilizazio eta prebentzio kanpaina egin dute. Bestalde, Berriozarko udalak, Berriozarko bizilagunei jakinarazi nahi die, zeintzuk diren iradokizunak, kexak, zalantzak eta oharrak helarazteko eskaintzen dituen bide ofizialak. Zehazki, zuzeneko arreta, telefonoa, WhatsAppa, web orria, posta elektronikoa eta Facebooka dira. Horretaz gain, Berriozarko udalaren gazte plan komunitarioak eta guregunea gazte elkarteak inkesta bat aurkeztu dute. Inkestaren bidez, herriko gazteen kezkak, beharrak eta nahiak ezagutu nahi dituzte. Gazteei zuzendutako proiektuak, programak edo jarduerak lantzerakoan kontutan izateko. Gai aldatuz, baina Berriozarrekin jarraituz, udalak online salmentan jarri du martxan erantzunaretoko sarrerak eskuratu ahal izateko. Eta azketik, igande honetan, Romeo y Julieta Confinados helduentzako antzerkia izanen da arratsaldeko 7 eta 5 euroko sarrerarekin entzunaretoan bertan. Burlatan, antzertokietatik urrunaldi luze baten ondoren, bluesa herrira itzuliko da, Burlada Blues Bar elkartearen eskutik. Kulturaren eta bereziki zuzeneko musikaren aldeko apustu sendoa egiten jarraitzen baitu. Hortaz, ostiralean 7:30 kulturetxean Nico Wayne to Saints Spain Quarteten kontzertua izanen da 5 euroko sarreraren truk. Eta bukatzeko, larun batean, Jobiendo Ranas antzezlana eskainiko dute desoreka mentala diagnostikatuta duten eta ez duten 4 pertsonak arratsaldeko 7 kulturetxean. Ikuskizun honetarako sarrerak aldez aurretik 8 euroko prezioa izanen du, eta 10ekoa Lehiatilan bertan. Iruñearekin amaituko dugu. Alfredo Sada elkartea aurten ere Ziudadelan izanen da bere erakusketarekin. Oraingoan, 24 artistek edertasunaren eta suntsipenaren arteko harremanari buruz gogo eta egin ondoren sortu dituzten lanak daude ikusgai. Gure inguruan gertatzen diren prozesu suntsitzaileen azpian dauden elementu estetikoei buruzko ikuspegi pertsonala. Erakusketa mistoen eraikineko lehen solairuan egonen da ikusgai martxoaren 7 arte. Bisita ordutegia asteartetik larun batera 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30 eta igandeetan 11:30 ordu 1:30 izango da. Duela 10 bat baino gehiagotik hona, elkarteak erakusketa bat egiten du urtero, non hautatzen duten gai bati buruz egindako lanak ikusgai jartzen baitituzte. Aurten, elkarteak edertasuna eta suntsipena proposatu du gai gisa, eta egile bakoitzak gai hori nola garatu aukeratu du, teknika eta hizkuntza askotarikoen bidez. Erakusketa Ziudadelako mistoen eraikinean inauguratu ondoren beste erakusketa gune batzuetara eramanen dute. Horretaz gain, Zibibox sarearen jarduera proposamenak aurrendako jarduera sorta bat eskaintzen du otsailerako. Besteak beste, musikari buruzko antzezlan bat eta punto de vista zinema jaialdiarekin lotutako lantegiak. Astero, sareko zentroetan adin tartearen araberako jarduera zehatzak proposatuko dira. Hau da, txikienendako proposamenetatik 11 urte bitarteko aurrei zuzendatutako sormen lantegietara. Edukiera kontrola mantentzeko, aldez aurretik izena eman behar da jarduera guztietan. Eta hori egin daiteke 010 herritarrentzako informazio telefonoaren bidez, iruñakulturada.es webunean zein aurrez aurre edozein Zibibox zentrotan. Eta Iruñarekin bukatzeko, Iruñeko udala aurten hasiko da Parmako bastioia eta eskorten ingurua zaharberritzen. Garraio, mugikortasun eta hiriko agenda ministerioak 1,5 kulturala diru-laguntza programaren bidez emandako finantziazioari esker. Parmako bastioia hiriko 5 kilometroko perimetro gotortuaren zaharberritzea amaitzeko falta den harresiaren tarte bakarra da. 16. mendean eraikia gaur egun Nafarroako Errege Artxibo Nagusiaren eta ingurabideko pasealekuaren amaieraren artean dago, Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuaren parean. Ibaiaren gaineko terraza bat da, arrotxapeari begira dagoena eta duela zenbait urtetik zahar berritu nahi izan dena. Obra horrekin, hiriko harresi inguruaren zahar berritzea amaitzeaz gain,
Santo Domingoko baratzeetako orubean eskuhartze orokorrerako lehen urratsa ematen da. Ministerioak baloratu dituen argumentuen artean dago, obra horrek hiri paisaia eta zehazki Alde Zaharra eta Ibai Parkea hobetzean izanen duen inpaktua, baita enplegua sortzeko eta Iruñeko turismoa ezagutzera emateko duen ahalmena ere. Eremu zehatzori zaharberritzeak halaber San Fermin festetako urtarokotasuna haustea ekarriko du eta Iruñeko irudia bultzatzen jarraituko du, ondare handia duen kultur hiri gisa. Alde Zaharra eta Hiriko Harresi Barrutia 1978ko apiriletik aitzina multzo historiko-artistikotzat hartzen dira, eta harresiak zehazki udalaren interes kulturaleko ondasuna kategoria duten ondareko ondasunak dira, udal planarekin bat. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, tenperatura igo egingo da. Zeruan hodeiekin jarraituko dugu, baina oraingoan erdi-mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira gehienak, eta tarteka ostarteak ere zabalduko dira, bereziki Kantauri isurialdean. Egunaren bigarren partean fronte bat hurbilduko zaigu, eta ez da baztertzen han-hemenka tanta batzuk botatzea. Hego-haizea zakar ibiliko da, bereziki gauean, bolada oso gogorrekin. Gauzak horrela, temperatura maksimoak nabarmen igoko dira. Kostaldean 18-20 gradu inguruko balioak izango ditugu eta barnealdean 14-16 ingurukoak. Bihar, asteazkenean, lainotzera egingo du denean, baina erdi-mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira. Hala eta guztiz ere, euri pixka bat egin dezake, bereziki eguerdi inguruan. Hegoaldeko haizea zakar ibiliko da egunaren lehen partean, baina arratsaldean baretu eta kostaldean ekialdera egingo du. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi egingo dira, baina hala ere balio suabeak izango ditugu. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1978ko otsailaren 2an Mieltxo Saralegi harri-jasotzaile ezaguna jaio zen. Gainera, otsailaren 2an ere, baina 1970ean Aitor Gorosabel Sutagar taldeko gitarra jotzaile eta kantaria jaio zen Eibarren. Urte bat beranduago, 1971 urtean, Koldobika Jauregi, Jautarkol euskal idazlea hil zen. Eta bukatzeko, 2014ko otsailaren 2an, azken 30 urtetako itsas enbata handienaren ondorioz, euskal kostalde osoko udalerri eta portuek kalte ugari eta larriak jasan zituzten. Karrikiriko kide den Iñaki Justesekin egongo gara hemen platoan. Kaixo Iñaki. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, bueno, lanpetuta beti bezala. Gauza askorekin zabiltzate momentu hauetan. Bai, ez dago gelditzirik, dago. Orduan pandemiak zuek ez zaituzte gelditu? Bueno, bere eragina du, baina pandemiari buelta hartu behar diogu. Bai, ala bai, ezin dugu gure bizitzako zereginak bazterran utzi. Eta gaur, konkretuki etorri zara merkataritzan euskaraz ekimenari buruz hitz egitera, ez? Bai, horixe. Zer guztu kontatu, liburuxka hauek atera dituzue? Bai, atera genuen pasaren urtean bukaeran. Normalean atatzen dugun Guerriko jaiak baino lehenago. Eta banaketa egiten dugu, normala dene, Guerriko egunak baino lehenago. Zertako, nolabait une egokia delako, erosketak indartzeko, edo ez daki indartzeko, edo egiteko. Eta aurten ere Gabonetarako atera duzu? Bai, Gabonetarako, bai. Eta eragin nuen urrian gutxago bera, eta banaketa egin zen urriaren zehar. Zue fodala baino lehenago. Orduan mantendu dituzue datak? Aurtengo egoerak ez du atzeratu edo aldaketarik eratu? Ez baino lehenago atera dugu aurten, bai. Badazpada, ez? Bai, gainera, lana ematen du, lanak, hau egiteak ematen du lana. Baina banaketak ere, badauka, hau ezin duzu tita batean egin. Igual den pasatze, hilabete bat, lan banaketa txukun bat egiteko. Eta hemen liburuxka honetan, zer jasotzen da? Hemen azaltzen diren izenak, dira negozio
dendak, taberna, eta, bueno, beste motako pertsonak. Zer ezaugarri nagusia daukaten? Pues euskalduna direla. Orduan, hau sortu genuen aspaldin, euskararen erabilera indartzeko. Euskara bizi nahi duen pertsonarentzat aukera bat emateko, hain zuzen ere bere bizitza euskaraz egin dezate. Orduan zuk aukeratzen baduzu hemen agertzen den denda bat, arabazoaz ziurtatzen duzu norbaitek euskaraz. Bai, guk urtero egiten dugu errepaso bat, ziurtatzeko hor dagoen pertsona euskalduna da, bueno, hor batzutan badaude langile batzu, baina horietako bat edo bi dira euskalduna, beste kaso batzutan gehiago, baina beti ziurtatzen dugu euskaren presentzia. Hau da, aregune bat, baina urtean zehar. Zuek aurreratu zineten kontzeptu horretan, ez? Bueno, bai. Eta aurten, ze kopurua handitu da? Bai, antzeko izan da. Hemen gutxiko da biltzen ditugu 300 izenak, ero negozioak, ero... Hori zer da, asko, gutxi? Bueno, personalki pentsatzen du gutxi direla. Baina, datu bilketa eskatzen du lan handia. Zan nahi dut. Alde batetik, daukasuna, ziurtatu behar duzu, jarraitzen duela euskalduna izaten. Askotan, badakizue, negozioen eskualdaketa gertatzen direla. Batez ere, negozio bai, txikietan eta ostalaritzan, eta bar, hori alde batetik. Eta gero, inurri lana da, poliki, begira, orain badakigu, hemen beste denda bat, edo beste taberna bat, zabaldu dutela. Gero, hemen ere bai, aurki daitezke abokatuak, notarioak, dentistak, eta mundu horretan, asko dira euskalduna direna, baina momentuz gutxi batzu bakarrik badaude. Eta zer esanik ez gero, denok behar dugu behin etxean pintore bat, edo ofizioko pertsona bat, eta hauek ez daukagu jasota, eta hor badaukagu beste erronka bat, aberdian lortzen dugun, horrako zerrenda bat osatzen, jendeari zerbitzu hori ere bai eskaintzeko. Eta nola osatzen duzu, haiek etortzen dira zuen gana? Kasu batzuetan gu bilatzen dugu, beste kasu batzuetan haiek zuzenean hurbiltzen dira eta esaten dugu, sartu nahi dugu zerrenda honetan. Eta beste kasu batzuetan, hirugarren pertsona batek ematen digu pistak, eta orduan ja, hortik tiraka, hori da. Dena dela, inor animatzen baldin bada eta interes baldin badauka, ongi etorri, eta gurekin harremanetan jartzeko, erraza dauka, internetaren bidez. Hor egun, deno, internetaren bidez egiten dugu. Orduan, sartzen baldin bazarete eta jartzen duzu bulegoa@karrikiri.eus eta ja sartuko zara gure korreoan. Eta esan, fulanito de tal naiz, ni... Eta, harremanetan jarriko gara zurekin. Hori aipatu duzula, baduzu ere nolabait online katalogoa eskuratzeko aukera, ala bakarrik fisiko? Bai, online ere zintzilkatuta dago. Karrikirin sartzen baldin bazarete, hor azalduko dira, zerbitzu batzuk ez, eta bestea beste, hemen dugu zerbitzu hau. Donan klikatu eta azalduko da katalogoa, PDF-en. Orduan nongi ez, agian hau eskuratu ezin duen norbaitek, hor ere kontsultatu dezake eta gero zuzenean. Segurazki, hauten aber gertatzen den pandemiarekin, baina normalean Sanfermina balenago egiten dugu bigarren banaketa bat. Beti, bi data klabea dira, ez? Eguerriak eta Sanferminak, bai. Eta orduan, eguneratzen zaudete beti, esan nahi dut. Orain norbaitek sartu nahi badu. Bai. Horreintxe bertan inorten sartu nahi badu, deitu edo informazioa bidale eta... Eta hori agertuko litzateke? Urrengoa, bai. Eta adibidez, webgunean duzuena, hori bai beti eguneratua dagoela, ala baita ere bakarrik... Momentuz bakarri hemen dagoena. Hori da beste erronka bat. Orduan baituzu erronkak ere etorkizunera. Bai, asko, lana, hasieran aipatu dut, lanpetuta gabiltzala. Bai. Eta zenbat pertsona ez dabiltzate lanean honetan? Honetan? Bai. Alde batetik, arduradun gisa edo ole, ni neu. Ados.
Gero dago pertsona bat bulegoan, bulegaria, eta honek, bueno, baditu lan batzuk asko. Eta berak ere, honetaz arduratzen da. Gero, normalen pertsona bat kontatzen dugu, irailean erola, ikuskatz lana egiteko, ikuskatzeko, guztia, datu guztia. Bai, eta gero badago beste pertsona bat lan banaketa egiten duena. Orduan, gutxo gara lau pertsona, gabre edo hartzen dugun. Aipatu duzu ez, ekimen honen helburua dela euskaraz bizializatea eta euskararen normalizazioa nolabait, eta badago beste helbururen bat. Zakit adibidez ez, denda txikiei ikusgarritasun gehiago ematea. Bai, bueno, gu pensatzen dugu, katalogonen bidez indartzen dugula hurbileko merkataritza, ez? Beti esaten dugu, joder, gure etxe ondoko dendatxo edo taberna zaindu behar dugula. Pues bueno, hemen daude, hurbilekoa dira eta euskaldunak. Orduan, bi helburuak prezio berean. Eta erabiltzaileek eskertzen dute hori? Jendeak gehiago baloratzen du, kontutan izaten duea euskaraz harrera egingo dioten? Bai, nire esperientzia da, gaur, esate baterako, denda berri bat zabaldu zuten duela urte bat, gutxi gora bera, eta ez zuten berririk honetaz. Eta hala joan hurbildu nintzen, kontatu nien zer dela eta den katalogo hau, eta jarri genuen bai, esan zuen baiet, sartuko zela, eta jarri genuen, badago pegata bat jartzen dugula, atean jartzen duguna, bai. Eta gero pasa nuen, 15 egun pasa ondoen edo, hurbildu nintzen ara, eta zian, jode, bakizu, pegata hori atean dagoenetik, gero eta jende gehiago, gaina, horietako askok, aspaldiko bezala dira, baina ezekien nik euskalduna nintzela, orduan ja, laguntzen du. Nik pentsatzen du, positiboan egiten dugun edo zen gauza, beti laguntzen duela. Eta, bueno, eta bere frutuak ematen dituela ere bai. Geroz eta erresago ez, sortzen dira? Bai. Lehendabizi lurra goldatu, gero erein eta gero ustabildu. Eta orain ari gara bi ustabiltzen. Eta norbaitek hemen atera nahi badu, negozio bezalez, bere negozioa hemen agertu dadila nahi badu, zerbait ordaindu behar du, zerbait berezia, edo zerbaitetara konprometitzen da? Ez, hau, zerbitzua da duainik. Eskatzen zaion, balintza bakarra da euskalduna izatea. Edo, bai, euskalduna izatea, esan nahi dut, zerbitzua euskaraz ematea. Gero, bueno, hemen badaude iragarki batzuk, nahi badu iragarkiren bat izarte, ongi etorri. Baina ez dago behartuta, dago behartuta. Gero, bueno, Iruñaz gainez, Iruñerriko beste zenbait herri ere agertzen dira hori, nola egiten duzu ere, ezakit modu berean egiten da guztia? Guk hartuatzen gara Iruñaz, Iruña hiria, Iruña hiriaren ardura gurea da. Auzo desberdinena. Bai. Baina gero, Iruñerriko herrietaz arduratzen dira euskara zerbitzuak. Udaletxe bakoitzeko... Bai, horize. Zan nahi dut, hemen ikusiko duzue, baten bat falta dela, baina hori ja da, zerbitzuari, euskara zerbitzuari zaio interesatzen edo deno delakoa. Baina guk hau osatzeko, ezinbesteko laguntza behar dugu, euskara teknikarien laguntza. Haien esker, hau ere, neurri handi batean gauzatzen da. Eta haiek ere, arduratzen dira, haien herrietan edo labanaketa egiteaz. Orduan, euskara teknikari desberdinekin ere bilerak... Bai, bueno, horiek artean, beste dauzkate gai asko kiz egiteko eta heltzeko. Eta horietako bat da, merkataritza. Orduan, egiten dute bilerak, horien barruan badaukate lan talde bat, eta da, merkataritza, eta horiekin koordinatzen gara. Orduan, zuk
Zergatik animatuko zen duke jendea hemen begiratzera den, zein dendatara joan edo non erosi? Bueno, zergatik? Bueno, esan dudana, ez? Alde batetik, euskaraz bizi nahi badugu, euskaraz bizitzeak, esan du, gure bizitzaren arlo guztiak euskaraz egin nahi dugula. Eta bizitza anitza, eta arlo asko hartzen dituela. Eta, bueno, arlo horietako gutxi batzuk, katalogo horren bidez, lortzen diegu erantzuna bat ematen. Orduan, euskaraz bizi nahi baduzu, hemen duzu beste tresna bat euskaraz bizitzeko. Eta gero, horri gehitzen baldin badiozu, Hurbileko merkataritza, bikain, ez? Perfecto. Gainera, momentu hauetan ez agian nahiko larri dabiltzala. Bai, une honetan, deno badakigu nola dagoen ostalaritza, ez? Eta deno badakigu zein arazoak izaten ari dira Hurbileko dendak. Orduan, bueno, haiei ere nolabait gure laguntza eskaintzen diegu. Eta zuei zer gustatuko litzaizuek, zenbateko zifrara iristea, nolako liburuxka? Hori zaila da izatea, nire gustatuko litzaidake, bueno, azteko, nire gustatuko litzaidake instituzioetatik nolabait gai honi erantzun positibo bat ematea. Alde batetik, euskaraz bizitzea nik uste dut izan behar dela gauzera normalena mundu honetan, eta bestaldetik nik uste dut instituzioek bermatu behar dutela Hurbileko merkataritza. Bi arrazoi horiegatik, pentsatzen dut, bai, gehiago inplikatu beharko luketela. Inplikatzen dira, esan edu, batzuekin, instituzio batzuekin badugu hartu eman polita, beste batzuekin izain beste, baina hor dago erronka, saia animatzen diren. Eta karrikiriren egoera, nola dago orain momentu hauetan? Bueno, lehen aipatu duena, orain ari gara pixkat biltzen, aspaldin hasietako landutako haziak, haziek ematen duten frutuak ari gara biltzen. Eta, bueno, bai, posit eta etorkizunari begira oso animatuak eta oso grinatsuak ere bai. Eta, bueno, espero dugun, hemendik ez hainbestera, beste urratsa batzuk ematea. Orduan bazabiltzate pentsatzen. Bai, etengabe, buruari etengabe eman behar zaio. Bai. Orduan izango dugu guk ere ez duen berri, ez? Hombre, espero, bai, ziur baietz. Badakizue, zerbait interesgarria edo importante sortzi baldin bada, komentatuko, ona etorriko gara eta gustoa konpartituko dugu zuekin. Mila esker. Zuei, gure katalogoaren berria emateagatik, eta, bueno, hurrengo arte. Hori da, nahi duzun erarte. Mila esker, bai, zuri. Kaixo, egunon, eta esker mila gonbidatzagatik, eta, bueno, hemen gaude. Mi esker zuri gurekin hitz egiteagatik. Konta eguztu pixkatzu, Elizondoko Zaretxeko langile batzordeko kidea zara, ezta? Francisco Joaquin Iriarte egoitza edo? Eta ze ari da gertatzenan edo zein da egoera? Bueno, momentu honetan, a ver, langile faltarekin jarraitzen dugu, ez dituzte bajak betetzen, eta sektore batzuek lehen zegozkien zereginak egiteaz gain, langile gutxiagorekin egiten dute lana, hori alde batetik. Gero, une honetan, enpresak erabateko isiltasuna adierazi du, helbiderik ez bagenu bezala lan egiten dugu, ez dakigu zer egiten ari den edo zer egiteari uzten dioten. Ertera bidaliko gaituztelako mehatxuarekin lan egiten dugu, Nafarroako gobernuari eskatuko ziotela esan ziguten, hitzarmen kolektiboa geldituta eta parteko ordainsariaren luzapena
urtarriletik ekain arte. Atzeratzen. Hori guztia kontuan hartuta batzarrak erabaki zuela ez zegoela ados neurrietako batekin ere. Eta horrela gaude. Eta arazo hauek noiztik datoz, noiz hasi ziren, ala kontu berria da? Bueno, esango nuke 2015 urtean dagokienez hasi ginela ikusten kudeaketa ez zela. Uste genuen bezalakoa. Jabetu ginen gutxi gora bera ze kontratu zuen ideak patronatuarekin, hala eta guztiz ere gutxi gora bera gure eskaerak betetzen zituen hitzarmen bat sinaztu ginen, baina hortik aurrera lan baldintzak gutxitu egin ziren. Patronatura joan genuen gure arazoak eta aitona aintzat hartzen ari ezeidela jakinarazteko. Orduan 2000 pixkat hasi zen 2015 urtetik eta geroz eta gehiago. Bai, horrela izan zen. Eta orain, pandemiarekin, suposatzen dut, egoera oraindik larriagoa izango dela, okertu da? Bueno, a ber, ez ziren esarrei behar psikologikoek arduratzen, ez genuen haiekin hitz egiteko astirik, ez da haien konpainia eskaerei erantzuteko ere. Arreta fisikoa eta minimoa zen eta da. Eta kontratuaren mugaeguna iritsi zen idearekin eta berriz berritu zituzten. Bueno, hori zen, vamos. Eta arraskata horrekin, enpresak hitzartutako plazak eskatzeari utzi zion. Hau nahi dut argi eta garbi uztea. Hitzartutako plazak dire kontzertuko plazak. Horiek dire Nafarroako gobernuaren babespeko oheak dira. Haiek erabakitzen dute nori eman eta egoitzako egonaldia ordaintzeko laguntza ekonomikoa ematen diote xarrei. Baina enpresak ez zituen baldintza batzuk betetzen, besteak beste, Nafarroako gobernuak proposatutako ratioak betetzea. Adibidez, hoi igual da adibidea garbi. Eskatzen zuten, pues igual, goizeko txandan, bai goizeko txandan, bai arratsaldekuan langile kopurua bera egotea. Hoi da, hoi zen baldintza bat. Eta holako gauzak, pues, ziren gehiago. Hemen ja sartuta gauden, hoi lan kopurua da ratioa. Eta ratioa da, hemen ja galtzen dugun gehienak. Ratioa da, egoilar kopuru jakin baterako langile kopurua da. Ration arazoa zera da. Eta oso garrantzitsua da ulertzea. Oso modu errazean gure egoitzan 83 langile eta 150 xahar badaude, 8,8 zahar aterako liratekeela langile bakoitzarentzat. Claro, ikusten duzu gauzoi eta hartzen duzu, jo bar, ke negozio. Hartzen duzu, langile gutxiago behar dire. Baina ez da horrela, zertaz, klaro. 83 langile horiek ez dire auxiliara guztiak. Dire sukaldaria, dire administraziokoak, dire garbirtzaileak, eta horiek ez dute egiten arreta zuzenean. Klaro, horrela tetzen dire zifrak. Eta orain pandemiarekin egoera larriagotu da? Hombre, a ber, pandemia iritsi zen eta ez dakit sartu hemen, azpiarrealista zirudien, benetan, egoera gaindutu zuen enpresa zuzendaritza bat. Osasungintza esaten zuenak eramaten zuen. Eta zuen ikusten gehiago egin zitekeenik. Langileak egoitza antolatzen saiatu zuzendaritza hori egitea onartuz edo dukatuz, ezagon langile nahikorik, materialarik, hiltzen zeitzizgun xaharrak, ze gertatu zen? Hortik ateri eta, bueno, pandemiaren garaian udalak laguntza eskaini zion enpresari eta hark uko egin zion.
Kudeaketaren batean izan ezik eta Nafarroko gobernuak zaharretxei emandako laguntzei buruz hitz egin egin zuenean, enpresak aurkitu zuen kontzertatuko plazarik ez zuela euro bat ere jasoko. Irailean, uko egin ziren eskaera guztiei eta eskaera sozialak egitea proposatu zigun. Pandemiatik, mendekotasun gehiago atera zen ia denak, narriadura kognitiboa nabaria izan zen eta fisikoa ere bai. Langile eskaziak eta zeregin gainkargak langilea estresatzea eragiten dute eta hori xarrek hautematen dute. Aitonari kasu egiten diogu, baino ez haiek nahi duten bezain azkar, ez da haiek nahi duten bezala ere. Etengabe arreta eskatzen dute eta ezin duzu egin, 1000 gauzak dituzulako iteko. Arreta gehiago eskatzen dute, haserretu egiten dire eta asaldatu egiten dire. Dena gurpila. Gurpil bada. Funtsezkoa da langilea zainduta badago, aitona ere zainduta egonen dela. Eta alderantziz, aitona zainduta badago, langilea ere zainduta dago. Hor dago arazo gehiena. Hemen langile gutxiagokin nahi dute lana bera egin eta horrela ezin da zaindu txarrei, hoi ez da posible. Eta hortan gabe, okerrago izan ari dire gauzak egiten eta pues ez. Orduan, egoera honen ardura nolabait nor du enpresa kudeatzaileak? Momentu hontan enpresak. Enpresa pribatua da eta zaharretxea ere. Orduan, nola konfundu hori? Pues ez dakit. Bueno, zuek saiatu zarete. Abenduan ere mobilizazio bat egin zenuten, ez? Nahiko jendetsua? Bai, hoi bai. Hemendik aprobetxatzen dugu eskerrak emateko Bastanderrei emandako babesagatik. Bultzada bat izan da. Mobilizazioa berriro ekiteko eta egoera horrek eragiten digun ezintasunean ez erortzeko. Eskerrik asko bihotzez, abenduaren 19an gurekin izan ziren guztiei, benetan. Hoizen, impulso bat, ederra. Bertzealdetik, ideari dagokionez, abenduaren 28tik ez dugu berririk izan. Aparteko ordainsaria hainbanatu digutelako konstantzia baino ez. Ez dakigu, ez dut erranja. Eta mobilizazio hori eta gero, elkartu zineten enpresakoekin eta negoziatu zenuten nolabait? Bai, erran dizut bezala, abenduaren 28an elkartu ginen haiekin, zertaz eskatu ziguten una reunión de urgencia. Eta hortan, patu zuten main gainean, lehen erran dudan bezala, ertere, banatzea soldata eta konbenio kolektiboa gelditzea. Orduan, akordio batera iristetik oso urrun justo kontrakoa, ez? Hoi da. Pentsatu ginen, igual zerbait planteatzen dutela edo ez dakit, erami ginen izgusto bat ez dakit zuen nola. Orain, zer egiteko asmoa duzue? Segitu. Mobilizazioak egin eta segitzea aurrera. Ez dugu bertzik, ezin dugu egin, ezin dugu gelditu hemen, gauzak ateri behar dire, konbenioa egin behar da, eta estra ere bai, ordaintzea horrela banatue, ez dakit. Eta, noiz eta nola uste duzu konponduko dela? Uste duzu akordioaren batera iritsiko zaretela, ala zer uste duzu gertatuko dela? Ez dakigu, ez dakigu, benetan. Nola soluzionatu?
Zaila. Pues erran dizun bezala. Arreta eredua aldatzea eta hitzarmena negoziatzea. Horrela da. Horiek dira zuen eskakizun garrantzitsuenak, ez? Orain arte esan dutena kontuan hartuta joaten direnean izango da. Egia da, zaharretxea publiko bat nahi dugula, horren atzetik goaz, eta modelo aldatzea. Modeloa, atención centrada en la persona. Norkin behar du? Nola? Ez dakigu, baina ez dago irten biderik. Ja, los cuidados por servicios y tal, horiek ja ez dute balio. Ja, behar dugu zentratu pertsonalki, ez? Bai. Orduan, mezuren bat edo zerbait azpimarratu nahiko bazenu, zer esango zenuke? Pues borrokan jarraituko dugula, langileen eta xarren aldeko borrokan tinko sinesten dugulako, eta bastan herriaren laguntzarekin lortuko dugu. Orduan entzungo dugu ere zuen berri, ez? Ondorengo datozen egunetan. Gabe, eta gainera orain elkartzen da nahi dugu hitzarmena Nafarroan, hitzarmen Nafarro osorako, eta hasi behar gara ere bai, hortik hurbil ez, horrekin junto, eta joanen segituko gara bide hori. Baldintzak, laneko baldintzak eta zaharrei zaintzea aldatzea eta hobetzea, dudik gabe. Eta orduan behar dugu konbenio hori, Nafarroko konbenioa, erresidentziako konbenioa. Ez? Hortik ja, zaila izanen da, dudik gabe. Baina, momentu honetan, pues, COVID pasatuta gero, klaro, agertu dire, hauniz gauzak ez zegoen egoera ona, eta, bueno, pues hor agertu dire gauzarra guztiak. Eta, bueno, pues, igual, konbinitzen du lehen konbenio bat, eta hortik aberia aldatzen den ere bai modua, zaintzeko xaharrei, eta ez dakit pentsatzen dut esperantza dugu, eta, bueno, pues, hortan egonen gara. COVID-arekin ikusi dira ez, dauden gabeziak, baina baita ere agian jendeak konturatu da ze garrantzitsua den egiten duzuen lana. Egia da, bai. Orain arte egonda dena isilik dena babestua, dena barnean, baina, klaro, aietuzten COVID eta, bueno, hemen agertu ziren arazo guztiak, horrela izan. Bueno, baina herritarren babesa izan da, behintzat erresagoa izango da. Bai, hori espero du, bai. Guretzat, bai, izan da, vamos, zoragarria, benetan. Ezkertzen dugu honitz. Eta, bai, aprobetsatu nahi dutegi momentu hau, guretzat izanen da importantea, nola erran, omenaldi bat itea. Martxoan, hil zirenei dako eta haien familian dako. Zertaz, hil ziren familia gabe. Eta hoi, pues, gogorra. Eta, pues, pentsatzen dugu, ez dakit, pues... Merezi dutela, ez, omenaldi bat. Eta, bueno, pues, abesteko ere bai. Eta noiz egingo duzue omenaldi hori? Gaude planteatzen momentuz, eta baina bai, pentsatzen du, pues, martxoan izanen zela denbora ona. Ez dakit? Bueno, adi egongo gara orduan ere. Abera, mila atetzen den. Bueno, mila esker itziar gurekin hitz egitean. Zuei, pila bat. Eta animo asko datorrenarekin. Vale, oso ongi. Horrengo arte. Aio. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Gaur, ez ezagunerako bidaia, mundua, klima eta ekologia krisian hitzaldia eskainiko du Iñaki Petxaromanek Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 7:00. Hori bai, lehenagotik izena ematea beharrezkoa izango da.
Gainera, Antsoainen aste osoan zehar komiki eta ilustrazio sozialari buruzko jardunaldiak ospatzen ari dira. Hori dela eta, gaur, Joana Maiz komikiaren aurkezpena egingo dute arratsaldeko 7etan Txokogorrin Jurre Ugarte eta Joseba Larratxerekin. Ostiralean bestalde, aurrentzako Kiki, Koko eta Moko paiazoen naturagara ikuskizuna eskainiko dute Uharteko kulturetxean. Sarrerak 3 eurotan eros daitezke eta emanaldia arratsaldeko 4:00 izanen da. Ostiralean ere, arratsaldeko 6etan eta Artikako liburutegi publikoan Bentura Ruiz ipuin kontalaria izanen da. Jarduera doakoa da, baina aurretik gonbidapena eskatu beharko da. Egun berean, ostiralean eta arratsaldeko 7:30 Iturramako Zibiboxean eta Garaikide 2021 jaialdiaren barne, Idoia Hernandez Atxeren Panpin Hautsien dantza kontzertua egongo da. Horretaz gain, larunbatean Nogenen kontzertua egonen da Gaiarren. 2 pase eskainiko dituzte, bata 5etan eta 7:30 bestea. Gainera, larunbatean ere, Garaikide 2021ko programazioaren barne, arratsaldeko 6etan, familientzako kaskarot antzerkia egonen da Iturramako Zibiboxean. Antzerkiaz gozatu alizateko aldez aurretik izena eman beharko da. Eta astearekin bukatzeko igandean arratsaldeko 6etan alde batetik, aurrentzako zinema egonen da Artikako kulturetxean Maia Erlea filmearekin. Sarrera musutruk izanen da, baina gonbidapena aldez aurretik eskatu beharko da. Gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte orain musika on saioarekin utziko zaituztegu.